Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur urriak 14 astelena bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik Ruben Goñi izango dugu, Nafarroako Gobernuko landa garapeneko zuzendari nagusia dena. Nafarroako Gobernuak garapen agentziekin batera proiektu bat gauzatu dute. Herri gogotsuak, herri biziak izenekoa eta honen inguruan hitz egitera dator. Eta beste alde batetik Maider Gabilondorekin egongo gara, UNICEF Nafarroatik datorrena. Urriaren 10ean osasun mentaleko munduko eguna izan zen eta horren harira ikerketa bat bultzatu dute, nerabeen osasun mentala neurtzeko eta honen inguruan arituko gara berarekin. Baina hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1851ean, Jose Antonio Muñagorri atxilotu eta hil zuen Erantzunen lehen karlistadan liberalen teniente izandako batek. Urte batzuk geroago, 1972an, Biarritzen Nguyen Bandok hil zen euskal errefuxiatuei elkartasuna adierazteko bere buruari su eman da. Egun berean baina 2013an ehunka lagunek osaturiko herri harresiak Luis Goñi babestu zuen Iruñean. Eta bukatzeko 2019an Bartzelonako nazioarteko aireportua blokeatu zuten Tsunami Democratic mugimenduak deituta. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Asteartean, alde batetik Nekropolia liburuaren aurkezpena egongo da Karrikiri elkartean, Iruñean. Santi Leonek Nekropolia novela autobiografiko paregabea itzuli du. Eslovenieraz idatzia eta 1967an lehen aldiz argitaratua, 20. mendeko literaturaren maisulana da. Eneko Aizpuruak gidatuta Santi Leonek itzulpena aurkeztuko du arratsaldeko 7:00 Karrikirin. Beste alde batetik Kondestable Jauregian hitzak hots emanaldia egingo da Miren Agur Meabe, Anton Valverde eta Juan Cruz Higuerabiderekin. Nafar Ateneoak antolatu du Iruñeko udalaren laguntzarekin. Emanaldiaren izenburuak berak poesiaren eta musikaren arteko uztarketa adierazten du. Asteazkenean, alde batetik, antzerki aroaren baitan, errege begibakarra izeneko antzerkia egongo da Nafarroako antzerki eskolan. In Extremis konpainia Nafarraren 3. ekoizpen eszenikoa da, eta Tantaka Teatro konpainia gipuzkoarrarekin batera ondu dute. Fernando Bernuestek zuzenduko du Marc Creuet antzerkigile katalanaren testuan oinarritutako lana. Umore beltzeko ukituak dituen komedia soziala da. Zer gertatuko litzateke afari batean, manifestazio girotik urrun, istiluen aurkako polizia batek eta haren biktimak topo egingo balute? Arratsaldeko 7:00 hasiko da emanaldia. Sarrerak karteldegian eta online eros daitezke. Beste alde batetik, Itsas 7 musikala ospatuko da Baluarten. Maiatzean estreinatu zuen Jaso ikastolak Itsas 7 musikala eta Baluarten taularatuko dute orain. Musikalak landa eremuko despopulazioaren arazoan zentratzen du bere ekintza, fikzio distopiko baten bidez. Kutsaduragatik gizakiak itsaspean bizitzera joan behar izan diren mundu bat islatzen du. Emanaldia arratsaldeko 7:00 izango da eta sarrerak 15 euroan eskuratu daitezke. Gainera, Arrosadia irakurle talde euskaldunak Amaia Terrieriaren Haizelekua eleberria komentatuko du arratsaldeko 6:30. Haizegoa euskara taldearekin batera antolatutako ekitaldia da. Ostegunean, alde batetik, Denda Ostekoak liburua irakurriko du Zaldiko Maldikoko irakurle taldeak. Liburuak irakurriz libertitzen gara Zaldiko Maldikoko irakurle taldearen hurrengo saioan Usue Alberdiren Denda Ostekoak izango da protagonista. Arratsaldeko 7:30 abiatuko dute saioa. Beste alde batetik, Sanduzelaiko liburutegi publikoan arratsaldeko 7:00 irakurle txokoak Galbidea liburua eztabaidatuko du James M. Cainena. Klubak hilabete bakoitzeko 4. ostegunean biltzen da, 7:00 aurretik irakurritako liburu bati buruz aritzeko.
Juantxo Urdirozek koordinatzen du. Gainera, Txantreako liburutegi publikoan arratsaldeko 6etan literarte txiki tailerra euskaraz Izaskun Mujikaren eskutik. Aurrendako sorkuntza tailerra egongo da 2024ko Brief Braf Bruf jaialdiak ardatz izango duen Gidani Rodiraren ipuinaren irakurketa abiapuntu hartuta. Saio honetan, ipuinaren irakurketarekin hasi eta jolasaren bitartez eta irudimena aske utziz ipuin berri baten oinarria sortzeko elkarlanean arituko dira taldea eta Izaskun Mujika narratzailea. Larunbatean, batetik Sanduzelaiko zubiak lasterketa ospatuko da. Sanduzelaiko zubiak lasterketa herrikoia antolatu dute auzoak elkarteak eta Sanduzelaiko kultur koordinakundeak. Txikiek doain parte hartu dezakete 3 eta 13 urte bitartean badituzte, eta 11ak 10 gutxetan abiatuko da lasterketa. Helduena berriz 10etan izango da. Parkean hasiko da 5,5 kilometro luzeko lasterketa eta girotzeko erraldoiak, musika, zozketak eta aurpegi margoketa izango dira. Bestetik, Txantreako antzerki zikloaren baitan, Markelen maleta izeneko antzezlana ikusgai egongo da. Txantreako jai batzordeak antzerki zikloa antolatu du 4 emanaldirekin. Horietako bat familiendako Markelen maleta izango da. Arratsaldeko 6etan izango da obra, Salestarretan eta sarrera doakoa da. Gainera, Mielotxin folk taldearen 20. urteurrena ospatuko da Gaiarre antzokian. 2 hamarkadatan zehar egindako ibilbideari omenaldi bat egin nahi diote oholtza gainean, kontzertu berezi batekin. Dantzariak, txistulariak, txalapartariak eta askotariko artistak izango dira emanaldian. Arratsaldeko 8etan izango dena. Sarrerak dagoeneko eskuratu daitezke. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, alokairuko gelen prezioa 500 eurotik gora igo da Nafarroan. Partekatutako etxebizitzen eskaintza 35% igo da azken urtean. Iruña estatuko 6. hiri garestiena da alokairu modalitate honetan. Hilekoaren batez besteko prezioa gaur egun 2023an baino 9,8% garestiagoa da. Argazki nagusian, Korneliu eta bere seme Mikel Iruñeko Iturrama auzoko Loli fruta dendan. Titularrean, auzoko saltokiaren erreskatera. Hori koloreko berrietan, alde batetik Arbizu txistorraren usainaz Blai. Beste alde batetik egurrezko zo bat etxabako izen. Jarraian, Iruñeko topaketen amaiera. Eskuineko berrietan, batetik eskalatzaile arabar bat hilda Aranbeltz bidean erorita. Bestetik, Pepek kereila bat iragarri du PSOEren aurka ustelkeriagatik. Jarraian, Herriberrik bere larrialdi zerbitzua osoa eskatu du kalean. Azkenik, auzitegi nagusiak larru zurratzaileen etxea eraberritzeko lizentzia emateko agindua eman du. Diario de Navarraren titular nagusian, Pepek kereila jarriko dio PSOEri, legez kanpoko finantzaketa izatea egotzita. Pedro Sánchez Abalosen kasua dela eta itota dagoela ziurtatu du Feijok. Argazki nagusian, Ignacio Begiristainek Martintxoenean prentsatutako sagarrak isurtzen ditu. Titularrean, txotx erako bidea. Goiko berrian, ezkerrekoan, Dani Pedin eta Osasunan egoteko ametsa. Eskuinekoan, berriz, Joseba Ezkurdia 4 hirukotea lehen kanporaketan galdu du Artolaren aurka. Eskuineko berrietan, batetik poliziak ez du aurkitu atxilotuaren funtsik kripto txamponen iruzoragatik. Bestetik, 314 familiak zuzenean jaso dute elikagaietarako laguntza. Amaitzeko, eskalatzaile arabar bat hilda Ziordiako haitzean erorita. Gararen titular nagusian, Israelek kasko urdinak Libanotik erretiratzeko exigitu dio Nazio Batuen erakundeari. Benjamin Netanyahuk Hizbularen giza ezkutua izatea leporatzen dio Finuli eta erretiratzea eskatu du. Armada sionistak Libanoko erasoaldian aurrera egiteko erasotzen dien bitartean. Argazki nagusian, Euskal Herriko txirrindularitza taldeetako 100 kide eta ziklista Donostian mobilizatu ziren atzo. Instituzioei eskatzeko bereziki Gipuzkoan korapilatu den arazoa konpontzeko pausuak eman ditzatela.
Titularrean, harrobia zaintzeko aldarria, Gipuzkoako txirrindularitzak herria egiten segi dezan. Ezkerreko berrian Ernesto Samper Kolonbiako presidente ohiaren hitzetan, ezin dugu pentsatu bakea fusilen isiltasuna denik. Hori baino askoz gehiago da. Eskuineko berrietan, alde batetik Aritz Intxustaren erreportaia dugu. Zainketa aringarrien lege propio baterako aliantza. Beste alde batetik, filosofian doktorea den Lola S. Almendrosen hitzetan, teknologia alde batera utzi beharko genuke denboraren zati handi batean. Azkenik, monolito bat sakanan gararen 25 urteak ospatzeko. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, ikusi zuzenean sarean euskaraz jardunaldiei buruzko saio berezia. Euskal Herria irratiak zuzeneko saioa eginen du gaur, goizeko 9:00 goizeko 11:00, Baluarte Jauregitik Euskara Bideak antolaturiko euskarazko kultura digitalaren inguruko jardunaldien berri emateko. Emanaldia irratiaz ere segitu ahal izanen da, FM 88.3an. Eskuineko berrietan, goikoan, elikagaiak jasotzeko diru txartela familia zaurgarrienentzat. Europako funts sozialen ataletik elikagaien bankuetara bideratzen zuten urtero dirua eurek bidera zezaten janaria behar den gehien duten herritarren artean. Aldaketa iritsi da kudeaketara orain. Adin txikikoak dituzten familiei diru txartelak emanen dizkiete produktuak erosteko. 130 eta 220 euro arte izanen dute familien ezaugarrien arabera, hilero oinarrizko jakiak eskuratzeko. Behekoan osasun arreta osoa eskatu dute Herriberrin. Irailaren 27az geroztik arratsaldez eta gauez ez dute osasun eskaintzarik Herriberriko osasunetxean. Horrek sortzen duen kaltea ez da bakarrik herri horretako bizilagunen artean sentitzen. Uxue, San Martin, Untx, Beire eta Petillasko herritarrei ere badagozkie osasun arreta han jasotzea. Egunotan goizetan ez bada tafaiara jo beharko dute osasun arreta jasotzeko. Kaixo, hasieran aipatu dugun bezala, orain Nafarroako Gobernuko landa garapeneko zuzendari nagusiarekin gaude, Ruben Goñirekin. Kaixo, zer moduz? Kaixo, egunon, ongi. Bueno, Nafarroako Gobernuak garapen agentzikin batera proiektu berri bat gauzatu dute, ezta? Herri gogotsuak, herri biziak izenekoa, baina zertan datza proiektu hau? Bueno, landa garapeneko elkartekin hainbat politika aurrera emate ditugu, ez? Herri txikiak eta bultzatzeko. Eta kasu honetan nahi genuen batez ere bertakoen ahotsak entzutea eta baita ere landa garapen edo landa eremuko alde positiboak edo bultzatzea, ez? Hori zen helburua eta proiektu honekin horretan lanean gaude, bai. Eta nola funtzionatzen du proiektuak? Bueno, baitu 3 atal nagusi, alde batetik landa garapeneko teknikariekin edo lan egiten dugu batez ere beraiekin komunikazio tresnak edo hobetzeko. Beste aldetik ahotsa berriak ere gehitu nahi genituen landa eremuko errelato positibo hori lantzeko, eta horretan gazteriaren parte hartzea, ez, bultzatu dugu, eta esaten genuen batez ere bertakoak herrietan bizi garenon arteko parte hartzea bultzatu behar genuela, eta barrutik kanpora nola baitez, eta ez hainbeste administraziotik baizik eta herrietatik lantzea, eta hor bai antolatu ditugula, Rural Fest izeneko jardunaldi batzuk, gai giroan edo topaketa bezala jorratzeko, ez? Eta gero bestaldetik ere komunikazio esaten genuen positibo hori bultzatu alde onak edo ikusten eta baita ere aukerak, ez? Erakusten, bai. Eta nola sortu zen horrelako proiektu bat egiteko ideia? Beharren bat asetzeko edo nork proposatu zuen?
Bai, guk legealdi berri honetan bageneukan helburu zehatz bat bazela pertsonak, biztanleak, gazteak batez ere herri txikietara erakartzea, ez? Bai, fijatzea daudenak geratzeko aukera izatea eta baita ere badagola aukera herrietan bizitza proiektuak aurrera eramatea, ez? Eta hortik abiatu zen herri hoiekin edo hoientzat lan egiteko aukera berri hau, eta landa garapeneko elkartekin, adostu genuen elkarlanean, hau ere berritasuna bada ere, bai Europa mailan egiten ziela proiektuak, elkarlaneko kooperazio proiektuak, baina kasunetan Nafarro mailan bada, eta Nafarroko gobernuko aurrekontuarekin zuzenean egindako proiektua. Beraiek elkarlanean egiten ari dira Nafarro osoan zehar proiektu honen garapena, eta parte hartze hori bilatzen ere bere herritarren artean. Eta zer gertatzen zaio landa eremuari, herriak ez daude bizirik edo? Bai, herriak bizirik daude, bakoitza bere bizitasun puntuarekin, ez? Hori badakigu, baina esaten genuen ere askotan eta arazoak baditugula, noski baietz, hori ez du baztertzen, baina aldi berean biztalde berriak eta baita ere pertsona berri horiek etortzeko aukera hori zabaldu behar genuela, eta positiboki, barrutik positiboki ze abantaila dauden adirazi behar genuen. Behitu, pandemia garaian, aipatzen ziren hainbat abantai, gero berriz badirudi ahaztu egin direla, eta esaten genuen, bada garaia ere, guk gure herritatik positiboki aukera horien inguruan mintzatzeko, eta esaten genuen hori egiteko protagonistak bertan dauden gazte horiek direla, batez ere, eta beraiek egin ditzaketela bestei adierazi ze aukera dauden, eta hortik abiatu gara proiektu honekin, eta orain egun hauetan, mendik aurrera etorriko diren ekitaldi horiekin, nik uste dut lortuko dugula arreta deitzea alde batetik, eta hori ere positiboa da, eta fijatzea badirela hainbat herrietan ere aukerak, bertan lan, bizi, eta aipatzen genuen bezala disfrutatzeko ere bai, ez? Herrietan lan eta bizi, baina baita ere harremanak izan, sozializatu besteekin eta komunitate bat sortzeare bai badela aukera. Eta hausnarketa hori egiteko 8 gazte hautatu dituzu, ezta? Bai, hori da taldeek beraiek elkarlanean aritzen diren gazteekin, eta beraiek izango dira hauts berri horiek ere, aipatzen genituenak, jakindaren Nafarro osoan zehar egiten den proiektua dela, eta leku ezberdinetako parte hartzea egon behar dela, baina nik uste dut, behintzat, interesgarri izango da aurten, geratzen zaigun hilabete hauetan, aurtengo 2024ko hilabete hauetan, eta baita ere 2025ean zehar gauzatu edo garatuko den proiektua izango dela. Eta nola hautatu dituzu eta zein izango da hauen zeregina edo? Beraiek landa garapeneko elkarteek aukeratu dituzte, beraiek jarri dira beraiekin harremanetan, eta zeregina batez ere esaten genuna, ez? Bakoitza bere ikuspuntutik, bere errealitatetik, adieraztea zenolako bizitza, zenolako gauzak egin daitezken, egiten diren, eta ze aukerak edo potentziak ere ikusten dituzte, ez? Eta esaten duen bezala, hasieran, baita ere, ze gauzei edo, ze gauzak aldatu behar diren, ere, hemen jakin badakizkigu hainbat kontutan, beti hobekuntzak egin behar direla, baina ezin ginela ere erori nolabait egoera ez dakit nola esango nuke, negatibo batean, ez? Badago hobetzeko, baina baita ere daude abantai asko eta hoiei ere erreparatu behar zaiela, batez ere, erakartzeko, ze hemen hirien eta herrin arteko harremana garrantzitsua da, baina azken batean familiak eta pertsona non asentatzen diren, non bizirik garen, horrek ere eragina dauka gure lurraldearen garapenean, eta kasu honetan landa garapenean, herri txiki horietan, behar ditugu pertsonak gazteak eta emakumea batez ere, gero hortik ere lan egiteko eta aurrera segitzeko. Eta fokoa jarri duzue bereziki 18 eta 30 urte bitarteko gazteetan, zergatik egin duzue horrela? Beraiek horrela nolabait aukeratu zuten, batez ere gazte adina
teorikoa horrela ezarrita dagoelako, baina, bueno, pixkoat ere askotan, diferentzia dago edo, segun ze jorratu nahi duzun, kasunetan 18-30, tarte horretan, badagola garaia ikasteko, aisialdirako eta lanean aritzeko, eta bueno, pues, beraiek hortik abiatuta, protagonistak izatea. Nahi genuna aipatu dana, barrutik kanpora izatea, hau da, beraien parte hartzea izatea, ez? Eta hori horrela planteatu da, baina baita ere, harremanetan beste elkarte, agente eta inguruko herrietako protagonistekin. Eta orokorrean gazteak ze arazoa aurkitzen dituzte landa eremuan bizitzeko? Bueno, arazoa badira, printzipala oraintxe bertan aipatzen eta egunerokoan badagoena, dela etxe bizitza, hori garbi daukagu dela ere erronka handia, landa eremuan ere bai, alokatzeko aukera gehiago landu behar direla, herri txiki, herrietako etxeetan, edo beste alokatzeko aukerak izatea. Gero beste bat garraioa, mugitzeko, mugikortasuna landu eta sustatu behar degula, bai garraio zerbitzuekin, baita ere beste moduetan konpartitzeko edo partekatzeko aukerak lantzen. Eta egia da konektibitatea eta bai digitalizazioa, hainbat lekutan haindik ere, garatu baldin bada ere, garatu dela, ez? Eta zabaldu da, eta infrastrukturak ere egin dira. Eta hortaz, gehiago agian garraioaren inguruan landu beharrekoak. Eta gero beste garrantzitsu bat, eta horri ere ekin nahi dugu, aisialdia edo topaketa, ez? Gazteen arteko harremanak nola sustatu ondoko herrietan edo herri txikiago eta handien artekoa. Egia da alde ona eta horregatik errelatoan aipatu nahi genuen bada, adibidez, herri txikietan, landa eremuetan, nagusien eta gazten arteko intergenerazio harreman hori areagotzen da, berriz igualagian hiri inguruetan gutxiago egiten den gauza dela. Eta horri ere hortik helduta zenbat jakina edo zenbat informazioa jasotzen duten, ez? Beraiek gazte horiek nagusietatik eta hori baita ere garrantzitsua da guretzat, bai. Gero ere kuadrillak dira adin ezberdinetakoak, ezta? Bai, hori da. Eta gero ere gazten, realitatea, ez, harremanetan, beste esparruetan ere, hirietan bezala, ez dago, askotan esaten dugu, ez dela ere ez direla bi gauza oso ezberdinak, ditugun kontuk ere herrietan, baita ere hirietan eta beste ere urbanoagoetan ematen direla, ez? Baina egia da, aipatzen genunare bai, ez, nola gazte bati zer ematen dion ere alde bezala, ez, naturakin harremana, ez, hori hortik abiatuta bazen olako herrietan naturakin, edo bertakoekin harremana, auzokidekin, auzolana ere bada herrietan daukagun olako propioa, ez, filosofia izango nukere bai, bestei lagundu, elkartu, herria batu, prestatu jaiak, eta hori dena, esaten zute, ez da propioa bakarrik herri eremukoa, baina bai indartzen dela. Eta, hortik tiraka, segurazki gehiago ongo dira, bai artea eta musikan edo sortzeko almenean, eta, nik uste dut beraiek kontatuko izkigutela zeintzu diren indargune horiek, eta baita ere beharrak eta proiektuak. Eta zeintzuk izan daitezke abantaiak hiriarekiko? Abantaiak hiriarekiko nik uste dut ematen aldizula aukera esan dugu bat dela harremana naturakin edo inguru giroarekin eta baita ere bertsonekin, ez? Gertutasun horretatik ematen aldizu, askatasuna, inguruko naturakin harreman horretan. Baita ere, zure proiektuare hortik abiatuta, gero hirirare joateko eta tortzeko aukera eman aldizu. Eta nik esango nuke, gero bakoitzaren aukera dela, ez? Baina, lana
proiektuak aurrera emateko aukera ere badagola. Askotan aipatzen ditugun zonalde batzuk despopulatuagoak daudenak, begiratzen ditugu eta ez daude hain, lan kontuetan, badaude lan aukerak, ez? Egia da, gogortxoagoak izan daitezkela, ez? Esaten genuen hainbat desabantailengatik, baina justo proiektuan nabarmendu nahi ditugunak dira aukera horiek, ez? Zelan aukera dauden, ekintza berriak gauzatzeko badelare aukera polita, gaur egun telelanakin edota autonomo edo proiektu libre horiekin ere, gauzatzeko edo besteentzako ere lan egiten. Eta ez dugu ahaztu behar, justo pasan astean aurkezten genuen, lehenengo sektorean nolabait errelebo aukera horiek ere bultzatzen ditugula eta aukera badela ere bai lehenengo sektorean sartzeko edo lan egiteko, ez, herrietan. Eta horren inguruan, zer da, nola dago orain errelebo generazionala? Intrafamiliarra edo familia barruan ematen den erreleboa ongi doa, eta urtero gutxi gora bera azkeneko urteetan kasi Nafarro osoan 70 pertsona inguru lehenengo sektorean sartu dira. Baina egia da aldi berean, intrafamiliarra ez den, hau da, extrafamiliarra den errelebo hori, zailtasun asko dituela, bai esplotazio horiek hartzeko garaian, errelebo hori gauzatzeko garaian, eta hor harremanak eta nolabait kanpo faktore batzuk ere baitugula, ez, eragiten diotena. Eta hortik abiatu dugu Lurberri programa. Lurberri programaren helburua da aurretik jorratzea errelebo horren beharra eta lana, izan beharrean kasi jubilatzeko egunean izatea 2 urte lehenago, eta baita ere 2 urte lehenago horren nolabait interesa daukanari edo errelebo hartu dezaken horrekin lan egitea. Eta aldi berean ere, nola ez, erramienta eta tresna berri horiek martxan jartzea. Azken batean, erreleboa gauzatzeko, Nafarroan, oraintxe bertan, gutxi gora bera, 250 pertsona egongo dira jubilatzeko hurrengo 4 urtetan, eta profesionala diren. Lehenengo sektoreko ATP-ak edo profesionalak. Horien inguruan gaude hitz egiten, beraz badaukagu non heldu eta zeinekin lan egin. Horren inguruan ere, Lurberri programan beste ekintza batzuk ere jarriko ditugu martxan, tes agrarioak, horien ingurun ere badira aukera berriak. Eta diru laguntzak daude arlo honetan? Bai, badira urtero orain arte gutxi gora bera bazien 40.000 euroko diru laguntza, 2 urtetan ematen dena, instalatzeagatik, eta diru laguntza hau moldatu dugu, asteazkenean ere onartu zen Nafarroko gobernuan, hurrengo 2 urtetarako 4 milioi erdiko diru laguntza, eta urten aldaketekin 1.000 eurora ere ailegatu gaitezke. Hau da, lehenengo instalazio honetan egiten bada adibidez nekazaritza estensiboan, egiten bada ekologikoan, egiten bada errelebo bat hartzen beste esplotazio baten erreleboa, hainbat esparrokin da mendialdean batez ere, baina beste lekuetan ere, ailegatu daiteke laguntza 1.000 eurora. Hori da laguntza garrantzitsu bat, baina ez da bakarra, badakigu hemen gaur egun gure egoera pakaren inguruan, diru laguntzen inguruan dagoen egoera, ez diola laguntzen erreleboari, azken batean behar dugulako lurrak eta behar ditugu pakeko eskubide horiek, eta hori denare sartu dugu planean, diru laguntza berri batzu jarriko ditugunak martxan, errelebo edo gauzatzen duten horientzat, beka batzuk ere bai laguntzeko, irakasketa prozesu horretan, eta aipatu dizkizun test agrarioak non gazte horiek, batez ere gazteak, baina baitaren nagusiek ere probatu ezakete nekazaritza eta beltzantzan, astapen bat, eta hori badaukagu Zunbeltzen, ointxe bertan martxan dago Nafarroan, baina egon daitezke beste leku batzuk, Doneste aldean, Juan Senean edo beste leku batzuetan, test agrario hauek edo martxan jarri ahalko ditugu. Eta laguntza hauek daudenetik nabaritu duzue hobekuntza? Berri hauek oraintxe abiatuko dira.
baina bai egia da, eta aipatu dudan bezala, azkeneko urteetan izan dira urtero, kasi, azkeneko urtean, adibidez, kasi 100 pertsona. Gero modalitate berri bi sartu genituen, bi modalitate berri, baziela aldatetik jardunaldi erdian, esan genezaken jardunaldi erdian hasteko aukera, osoan izan beharrean, hortaz beste lan batekin ere partekatu ezakezun aukera, eta besteare 40 urtetik gora hemen laguntza hauek badira 40 urteko beherakoentzat, baina horretik gora ere bai sartzeko aukera eman genuen, eta berri batzuk ere izan ditugu adin horretatik gora. Eta nabaritu da baitare pixkoat, dei gehiago jaso ditugu, oraintxe bertan, batez ere esango nuke, eta hau garrantzitsua da, libre edo dauden esplotazioen inguruan, jubilatzeko dauden pertsonaien eskutik, adierazten nahi hori daukatela, nahiko zutela, beraien esplotazioa, beraien baserria edo lurrak edo lantzea, eta jarraitzen lan horiek, horiekin. Orduan, hor gure lana, bitarteko lan hori, Intia enpresa publikoaren bitartez, laguntza, formakuntza eta asesoramientoa ematea, hori bai. Eta honekin lotuta dagoela eta lehen aipatu dugun beste arazo bat, despopulazioa da. Honen arira, azkenaldian gora egin duela esango zenuke? Bueno, despopulazioa da emaitza, azken batean, landa garapenetik, aspalditik lanean hasi ziren herri txikien kompetitibitate horren galeraren inguruan, hausnartzen, eta baitaren nola lortu barakartzen, eta fijatzen, poblazioa fijatzen. Eta despopulazioa horren emaitza da, ez baduzu hori lortzen, herriak poliki-poliki, usten doaz, gero eta pertsona zaharragoak edo adin nagusiagoak daude, eta adin nagusi horiekin, gero gazte gutxiago, jaiotza gutxiago, eta orduan despopulazioa ematen da, egoera horretan. Nabaritu dugu, batez ere Pirineo aldean eta Pirineoko plana lanean ibili garen eta dauden bitarte honetan, emaitzak hobetzen doaztela. Behar da denbora desente, ezin da izan bakarrik 3-4 urteko ikuspegiarekin, baizik eta beharrezkoa izango ziren 8-12 urte ikusteko benetan familiak etorri diren, gazteak hemen geratu diren herrietan, eta behar dira olako hamarkada bat esango nuke ikusteko tendentzia, behintzat frenatu dela, behintzat buelta emateko gai garela, eta lan egin behar dugula proiektuen inguruan, nola lana sortu, nola etxebizitza konpondu, batez ere publikoak, edo eta beste eredu batzuk, co-living, co-housing, eta modalitate horiek bultzatzen, eta herriekin ere, bertako herriekin, gobernantza berri honetan, bertako herriekin proiektuak aurrera eramatea, Eta nabaritzen da, nik uste dut indarrak eta fokoa, indarra eta fokoa jartzen baldin badugu, nik uste dut herrietan etorkizuna hobetuko dugula alde horretatik, nik uste baietz, bai. COVID garaian, arlo honetan hobetu egin zen? COVID garaian, bai, jende batzuk herrietara joan ziren, gu herritakoa garenok baina batzu bai joan ziren, noski beraien Gualamona aitonen etxera, edo daukaten beste etxe batera, eta nabaritu zen herrietan jende gehiago zegoela. Esaten ziguten, hemen COVID garaian hobeto egoten ginen, ateratzeko aukera zegoen, ez zegoen masifikazioa, baina karo hori ere pasatu zen eta nola eta normala da bakoitza bere eremura edo bueltatzen da, bere bizilekura. Hortik abiatuta eta hortik nolabait alde hori hartzen zaten genuen telelana adibidez bada aukera ona eta gaur egun bai munduan zehar, inkluso lan egiteko aukera badago etxetik eta hori ere nolabait bultzatu eta bizikalitate ona baldin badaukagu herrietan eta daukagu gainera telelana erabiliz, bertatik lan egiteko aukera eta horrela pertsonak etorriko ziren gure herrietara. Herrietan nabaritzen da asko, bai uda garaian edo uda berrian jende gehiago bizi dela eta neguan gutxiago.
Badelako, segun zelekutan gogortxoago, ez? Baina, bueno, nik uste baietz, hortik artera baritugula alde horiek ere aprobetxatzeko. Eta gero lana ere faktore bat bezala duzue. Bai, lana alde batetik aukera, lan egiteko aukera eta bueno, proiektuak lagundu. Gure kasuan adibidez, garbi daukagu adibidez salmenta zuzena edo transformazio hori bultzatu behar dugula lehenengo sektorean, bai, batez ere, eta baita ere ekintzaileen proiektuak. Hortik abiatuta laster luzatuko dugu beste diru laguntza deialdi garrantzitsu bat, herri despoblatuenetan edo ekintzailetasun hori bultzatzeko eta laguntzak emateko enpresak sortzeko, herri txikietan. Eta nik uste guzti horiekin, eta baita ere beste iniziatibak edo baldin badaude edo handiagoa baldin badira, eta herri txikietan izaten dira, handiak herri txikietan, kopuru aldetik, baina horiek ere bultzatzea eta laguntzea, gauzatzen, behar badute poligonoaren, nabe bat, edo behar dute lurzoru bat urbanizatuta edo industrial gunean, horiek ere lagundu behar diegu, beraien proiektu horrela eraman, eta lan postuak sortzeko. Eta gero beste esparru asko daude, egia da herri txikietan, bai zainketak, bai osasun aldetik, hezkuntzan, beste zerbitzu publikoetan ere lan postuak sortzen direla, eta ezin dugu ere ahaztu, gure batez ere mendietan eta bai egurrakin, bai beste lan hoiekin ere sortzen diren lan postuak haunitz direlako. Eta, hainbat lekuetan egon zarete proiektua aurkezten, ezta? Bai, kasu honetan untzuen egon ginen, eta orain, eta gero ilun berrin aurkeztu genuen, da Nabaskoizen egon ginen ere bai. Eta, Ruben, bukatzeko, zer da proiektu honetaz espero duzuena? Aipatzen genuen 2024 eta 2025 honetan, batez ere esango nuke landagunea pixkoat positiboki eta baita ere bere onurak eta bere aukerak goraipatzea, ez? Eta nahiko genuke hausnarketa hori beti egotea presente, ez? Esaten den bezala, zergatik ez, ez? Eta zergatik izan behar da, noski baietz herrian bertan bizitzera geratzeko aukera sakondu edo saiatu, baita ere herrietara joateko gogo hori piztu, eta horiei lagundu, eta lehen neurrian gure herriak bizi egoteko bizi daude, baina biziagoak egon daitezke, eta batez ere beraien arteko hori harremanak landu, eta sortu olako saretxo bat ere bai. Ruben, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta ea zer moduz joaten den zuen proiektua? Mila esker zuei ahotsa emateagatik landa eremuari, eta hurrengo arte. Agur. Agur. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, astelena, arratsaldean hodeiguneak ugaritu egingo dira. Goizean, ostarte zabalak izango dira eta eguzkitsu egongo da. Arratsaldetik aurrera hodeiak ugarituz joango dira eta baliteke iluntzetik aurrera zaparradaren bat botatzea, bereziki hegoaldean eta ekaitzak ere jo dezake lekuren batean. Goizean haizea hegoaldetik suabe ibiliko da eta eguerditik aurrera Kantauri isurialdean ipar ekialdera aldatuko da eta Mediterraneo isurialdean hego ekialdetik ibiliko da. Temperatura maksimoak ipar partean jaitsi egingo dira eta gainerako lekuetan aurreko eguneko maila berdintsuan geldituko dira. Oro har, 23-25 gradu artekoak izango dira. Asteartean, hego haizea indartu egingo da. Goizean, ostarte batzuk irekiko dira, baina, oro har, aurreko egunetan baino zuriskagoa ikusiko da zerua. Goi hodei ugariekin eta baliteke hauts gandua agertzea. Arratsaldean hodeiak ugarituz joango dira eta zaparrada batzuk egingo ditu, probabilitate handiagorekin hegoaldean, baliteke ekaitzak jotzea. Hegoaldeko haize arro xamar ibiliko da eta temperaturak gora egingo du, batez ere Kantauri isurialdean. Ebro ibarrean egun sentian behe-lainoa sor daiteke.
Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Maider Gabilondorekin egongo gara, UNICEF Nafarroatik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, Bueno, urriaren 10ean, ondo dakigun bezala, osasun mentalaren munduko eguna ospatu zen, ezta? bai, bai. Da, egun bat, mailan gainean jartzeko osasun mentalan arazoa dituzten hainbat eta hainbat pertsona daudela gure inguruan eta garrantzitsua dela beraien premiei erantzun bat emateko. Eta zein da UNICEFen papera arlo honetan? Bueno, guri gehien kezkatzen gaituena da haur eta nerabeen osasun mentalaren egoera edo ongizate emozional hori bermatu ahal izatea eta hori bermatzeko medio nahikoa eskuragarri izatea haur eta nerabeentzako. Eta honen harira egin duzue ikerketa bat, ezta, nerabeen osasun mentala neurtzeko? Hori da, galdeketa bat egin diogu, 5.000 nerabe ingururi estatu osoan zehar, eta galdeketa honen ondorioz jakin ahal izan duguna estatu mailan 10 nerabetik 4 adierazi digute azken 12 hilabetetan buruko osasun arazo bat izan dutela edo horren susmoa daukatela. Eta, beste datu aipagarri bat ateratzearren hor galdeketatikan, 3tik batek ez duela inorekin hitz egin arazo honi buruz, eta erdiak baino gehiagok ez duela laguntzarik eskatu egoera horri aurre egiteko. Eta osasun mentalaren kontzientzia handituz joaten da, baina hala ere laguntza eskatzearen zera ez dago oso ondo ikusia, ez? Hori da, alde batetik nerabeek komentatu digutena da, beraiek, uste zutela bizi zuten arazoak ez zirela garrantzitsuak eta horregatik ez duela inorekin komentatu, baina egia da, beste erdiak esan digutena da, etzekitela norengana jo arazo honi buruz hitz egiteko. Beraiek ez laguntza eskatu dutenak ere, 10-7 bai eskatu dute laguntza profesionala edo laguntza psikologikoa, baina egia esan gutxi batzu bakarri jo dute ikastetxeko profesionalengana, eta ikastetxera jo duten gazteak baino gehiago internetera edo sare sozialetara jo dutela laguntza hori jasotzeko. Eta horrek asko harritu gintuen eta horrela beraiekin hitz egiteko aukera izan dugu, gazte askokin hitz egiteko aukera izan dugu honi buruz, ze aipagarria iruditzen zitzaigun hau datu hau. Eta, komentatzen zigutena da, beraientzako oso zaila zela, eskola orduan eta beraien lagunen biztan, orientatzailearen gana joatea laguntza eske, edo horrelako, lagunen artean komentatzea osasun arazo hori dutela, edo asko kezkatzen zituela, beraien lagunak bere parekoa jakitea ze arazo bizi zuten. Oraindik ere, lotxa sentitzen dutelako eta hor badagolako estima handi bat. Eta familiek ze papera badaukate honetan? Gazteek esaten dute, kanpo faktoreak aztertzen ditugunean, beraik uste dute gurasoekin harreman ona izateak, osasun mental hobeagoa izateakin ere lotzen dute, beraz, beraientzat familiekin harremana oso garrantzitsua da, eta hurbileko pertsonen babesa sentitzea uste dute oso garrantzitsua dela osasun arazoak ez izateko. Beraiek, badakite, nerabezaroan liskarrak horrezaten direla etxean, etxekoekin eta familiakoekin, baina beste alde batetik asko puntuatzen dute harreman ona izatea beraien ongizatean duen eragina. Eta lagunak, noski, lagunak beraientzako
oso garrantzitsuak dira eta lagunekin harreman on bat izatea oso faktore garrantzitsua da, ez? Eta Barkatu, izan. bai, hor baita sare sozialeri buruz ere asko mintzatu dira gazteak, ze papel jokatzen ari diren beraien ongizatean, ez? Bueno, kaso askotan modelo horiek saretan ikusten dituztenak eta ikusten badute beraien errealitatea, beraien bizitza edo beraien fisikoa aldendu egiten direla modelo horiegatik, horrek osasun arazoak sortarazketen dizkie beraiei, ez? Eta normalean laguntza bilatzen dutenak nora joaten dira? Gurasoengan, irakasleengan? Lehengo laguntza iturria beraientza lagunak dira. Eta beraien bere moduko gazteekin mintzatzen dira arazoari buruz, eta gero legoke gero etortzen da familia, ez? Baina lehengo beraien lagunak eta internet eta sare sozialak, ez? Hor bilatzen dute laguntza. Eta horrek, klaro, arrisku handia daukaz, ez dakiu zer nolako laguntza jasotzen duten, edo zer nolako informazioa jasotzen duten hor saretan edo interneten, ze badakigu hor ere arrisku asko badaudela. Badaude informazio onak, baina oso arriskutsuak ere baita, ez? Eta momentu hortan gazteak buruko osasun arazo bat duenean, oso xaurgarria da eta arriskua badaude hor interneten. Eta eskola ingurumeneko faktoreek nola eragiten dute? Bueno, badira notak, baina badira baita bullying eta horrelako egoerak ere gazteek bizi dituztenak eta horrek eragin handia dauka beraien ongizate emozionalean, noski, eta baita hortik gora osasuna mentaleko arazoak izatean, ez? Jasotzen den beste datu bat da nerabeen 73,5%ek ez duela estresik sentitu sare sozialetan osasun mentalari buruzko informazioa jasotzerakoan. Nola jaso duzu informazio hau? Bueno, guk egin genuen galdeketa duela 2 urte nola erabiltzen dituzten sare sozialak eta internet gazteek eta hor nabarmendu zen beraien esperientzia gehiengoarentzat oso positiboa dela eta ez dutela arazorik izaten saretan dabiltzanean. Oin badago portzentai bat hor mehatxoa jasotzen dituena saretan eta beraien esperientzia saretan dabizenean edo interneten ez dela hain positiboa. Hor, klaro, batzuk laguntza jasotzen dute eta esaten dute laguntza hori, jaso zuten informazioa oso lagungarria izan zela beraientzako, baina beste askonetzago badakigu ez dela horrela, ez? Aurkitzen dituzte beraien parekoak, beraien arazo berdina bizi dutenak eta hori lagungarri bihurtu beharrean kasu batzutan kontrako bihurtu daiteke. Eta sare sozialekin jarraituz, 30%ak sentitzen du beharra bizitza perfektu bat erakusteko hor sare sozialetan, eta zer eragin izan dezake honek? Oso negatiboa, hor batzutan saretan ikusten duten bizitza perfektu horiek ez dira existitzen, dano ditugu arazoak, eta klaro, horra saltzen dena bakarrik da alde polita, ez? Mundu guztia kontatzen duena saretan da alde polita, bidaiak, etxe polita, lagun asko dituztela, familia perfektuak, eta bar. Eta, klaro, nerabeek bizi dute etapa bat, aurkitu behar dutela nortzuk diren, zein diren, eta beraiek ere gizartean kokatu behar dira, lagun artean kokatu behar dira, eta, klaro, momentu honetan jasotzen dituzten ereduak faltsua dira, kasu askotan, ez? Eta
claro, ikasi behar dute, denak ez direla inpolita, filtroa badirela, bueno, sare sozialetan ikusten dena ez dela errealitatea, bueno, heziketa bat behar dute, jakiteko eta aurre egiteko sare sozialetan ikusten duten informazioari, ez. Eta nondik jaso aldute hezkuntza hori? Bueno, familiak hor papel handi badauka eta horregatik guk UNICEFetik eskatzen duguna da familia eta zaintzailei laguntzea eta familientzako prestakuntza eta baliabide espezifiko batzuk edo gomendio batzuk ematea laguntza hori beraien gazteei aurrei laguntza hori eskaini ahal izateko. Beste alde batetik, bueno, ikastetxeetan ere badakigu martxan daudela programa pilo bat ongizate emozionala bultzatzeko eta jarraitu behar dugu hildo horrelako programak bultzatzen eta baita eskuragarri jartzen bueno, gaztentzako errekurtsoak eta ikusi behar da kasu askotan nun eta nola eskaini behar diren errekurtso horiek eskuragarri izateko gaztentzako eta gazte jo dezaten lasai errekurtso horietara, ez? Baita, guk uste dugu gero eta gehiago entzute aktibo bat eta aurren parte hartzea bultzatu, sustatu behar dugula, ze beraie entzunda eta beraiek kontatzen digutenean zer gertatzen zaien, erresago izango da programa martxan jartzea arazo horiei erantzun bat eman ahal izateko edo erantzun egokia eman ahal izateko. Eta gero bestalde batetik dago espazio digitala lagungarriagoa izan dedila ongizate emozionalerako, ez? Hor industriak ere papel bat jokatu behar du, baina baita erakutsi behar zaie gaztetxoei hor ikusten dutena sare sozialetan eta bizitza idiliko horiek ez direla existitzen, fisiko horiek batzuk ez direla existitzen, filtroen ondorio direla edo ez dela gaur egun badirudi mundu guztia perfektoa izan behar dara, izan behar duela sudur perfektoa, hile perfektoa, etxe perfektoa, arropa perfektoa eta hau erakutsi da zaila aurrei, hau ez dela realitatea eta hau ez dela horrela. Baina hildo horretan ere ez die bakarrik nerabei eragiten, Bueno, nagusieri bai eraguten digu asko guri ere bai, baina, klaro, beraie erakutsi behar zaila, beste gauza batzuk erakutzen zaizkien moduan, hor irudi horien aurrean kritiko izaten eta ulertzen hori ez dela realitatea. Eta beste gauza guretzat garrantzitsua dena, gizarte moduan ere onartu behar dugula, ongi ez egotea ere ondo dagoela. Osea, ez dago denbora guztian zergatik pozik egon behar da, guapo eta polit egon behar da dena. Ez, egun batzutan triste zaude ongi, ez zara ondeo sentitzen eta hori ere ondo dago, eta hori buruz ere hitz egin behar da, eta triste gaude, eta ez dago gauzetan isladatu behar beste irudi bat, ez? Hori ere ondo dagola, nik uste garrantzitsua da onartzea norberak, eta erakustea horretan erabereire hori ondo dagoela. Hori nik uste galduen dira gure gizartean. Gainera, adin horietan zailagoa da, ze zaude hor montaña rusa batean, ez? Bai. Eta beraiek ikusten dute, beraien eredu, ez dakit, futbol jokalariak, abeslariak eta denen bizitza oso perfektua dela eta dena ondo doakiela eta bar pentsatu dut, nik arazo bat daukat, nik ez dutena hain ongi ikusten, bueno, zuk ez, baina eske jokalari horrek ez da, aktore horrek ez da, eta abeslari horrek ez da, ez? Eta ere txostenak batzen ditu osasun mentala bullyingarekin, eta nola egin diezaiokegu honi aurre? Baldin bagenekin nola egin aurre, egia esan fenomeno oso zaila da, gainera azken urteetan, da fenomeno balden, patiotan emotezena, eskola orduetan ematezen fenomeno bat, baina hortik kanpora
baina aurra bere etxean zegoenan babestuta zegoen, baina gaur egun sare soziala direla medio, bullying hori ja eguneko 24 orduetan jasotzen dute eta asteko 7 egunetan, ez? Eta orduan arazo asko komplikatu da horregatik, ez? Eta nik uste badaudela kontzientzia gehiago dago gizartean arazo honen inguruan, baina neurriak hartzen ari dira, ikastetxeak eta instituzioak neurriak hartzen ari dira, baina nik uste hor lan gehiago egin behar dela, kontzientzia gehiago irakasle eta ikasle eta ikastetxeetan osasunez arazo honi nola aurre egin. Eta baita gaztetxoekin ere landu behar den gai bat da, Ez bakarrik arazoa sortu denean, baizik prebentzio handi bat egin beharreko gauza da. Eta behin arazoa dagoela, nola ez dakit zein da protokoloa edo? Horrez ikastetxe bat dute protokoloak eta lan asko egin da, hezkuntza departamentutik lan handia egin da ikastetxe guztietan protokolo bat egoteko. Badago figura bat, baita azken hilabete honetan legea, estatu mailan lege bat onartu da, LOPIBI deitzen dena, eta eskatzen duena ikastetxeetan ere, egon dira pertsonala, formakuntza batekin, prebentzio lanak egiteko eta zerbait detektatzen den momentuan protokolo horiek martxan jartzeko. Baina nik uste dela gauza bat, ondo daude protokoloa, beharrezkoa dira protokoloa, baina formakuntza bat behar da, bai helduentzako eta bai gaztetxoentzako eta bai familientzako. Hor, zerbait, gomendio bat eman behar badugu da gaztetxo guzti horiei laguntza eskatu desatela familiakin hitz egin lehenbailen horrelako egoera bat bizitzen ari badira eta egoera horren soluzio bat badaukala, ez? Askotan aurrek pairatzen dute bullyinga eta ez dute hitz egiten inokin eta orduan hilabete asko edo kasu batzuetan baita urteak ere pasatzen dute hau pairatzen eta laguntzari jaso gabe. Eskatu desatela laguntza eta laguntza eskatzen dutenean hor badagola erantzun bat eta beraien sufrimentua saihestuko dela lehenbailen. Gero, ohiturek ere paper garrantzitsua daukate honetan, ez, ongizatean? Bai, betiko gomendioak, dieta egoki bat, kirola egitea, naturarekin harremanean bizitzeak, horrek asko laguntzen digu osasun mental on bat izaten eta ongizate emozional bat izaten, ez? Eta kasu askotan, gure esku dago baita egoera bati buelta ematea, ze egoera guztietan ez da beharrezkoa psikiatra batera jotea edo medikamentu bat jasotzea, kasu askotan badauzkagu guk ere hor gure herramientak arazo horri buelta emateko, baina ezin dugunean laguntza eskatu behar da, eta laguntza eskatu behar dugu, laguntza profesionala eskatu behar dugu, eta hori ere ondo dago. Eta horri buruz ere hitz egiten hasi behar gara, lehenbailen zenik buruko mina daukadanean, edo tripako mina, edo arazo larriago bat, osasun arazo larriago bat daukadanean, horietzeko arazo bat, ez daukat inongo lotzarik beste familiakin, lagunekin edo kalean hitz egiteko. Eta osasun mentaleko arazo bat baldin badaukat ere, ez duke izan behar lotxagarria eta ez zen gelditu beharko bakarrik nire barruan, ez? Gero ere txostenean jartzen duzue, azpimarratzen duzue lehen mailako arretaren garrantzia, ezta? Ze puntutan dago orain eta nola izan beharko litzateke zuen ustetan? Osasun mentaleko inbertsioa oraindik oso urri dago nahikoa izatetik, baina estatu osoan eta baita Europa mailan ere profesional gehiago behar dira,
eta behar duguna da lehenbailen detektatu ahal izatea horrelako arazoak, ez? Eta horroan, lehen mailako arreta zerbitzuak indartzen baditugu eta profesionalei denbora gehiago badute eta profesionalak formakuntza gehiago badute detekzio egoki bat egiten, orduan posible izango da arazoa handitu aurretik pertsona horrek laguntza egokia jasotzea, ez? Claro, konsulta baldin badira, 10 minutukoak edo 15 minutukoak, eta zailagoa da horrelako detektatu ahal izatea, ze, claro, zu tripako mina baldin badaukazu, segituan esaten diozu profesionalei, hemen daukat min edo beste aldean daukat min, baina horrelako arazo bat daukasunean, denbora gehiago behar duzu hitz egiteko eta besteak konturatzeko zein arazo daukazun, ez? Gero gainera itxaron zerrendak oso luzeak dira, ezta? Bai, luzeegiak kasu guztietan, baina aurren kasuan kezkagarriagoa da, ze aur batentzako hilabete bere evoluzioan oso denbora asko da, oso denbora luzea da, ez? Beraz, oso garrantzitsua litzake lehenbailen detektatu bada egoera bat edo susmo bat baldin badago horrelako egoera bat bizi duela aurrak lehenbailen erantzun bat erantzun profesional bat lortu ahal izatea. Eta datu hauek izan da, ezakit pentsatu zuen zerbait honen aurka egiteko? Bueno, gu lanean, urtea daramatzagu lanean, aurren eskubidea bermatu ahal izateko, kasu honetan Nafarroako erkidegoan, baina osasun mentalan inguruan lanean denbora gutxiago daramagu, baina egiten ari garena da instituzio guztien esku jartzea datu horiek, datu guzti hauek lortu ditugunak, txostena eskuragarri jartzea, eta beraien esku gelditzen gara lanean jarraitzeko, eta benetan aurren ongizate emozionalan inguruan lanean jarraitzeko, bai hezkuntza departamentuekin aspalditik lanean ari gara, eta pandemian ondoren pixkat areagotu dugu hori erlazio hori, gai guzti hauei buruz hitz egiteko, eta osasun departamentuekin ere martxan jarriko gara, osasun plana martxan jarri behar da, aurren plana martxan jarri behar da, eta foro guzti horietan honi buruz hitz egiten egongo gara, eta espero dugu plan guzti horietan neurriak hartuko direla, o planteatuko direla osasun arazo honi aurre egiteko. Ze ez da bakarrik, osasun arazo bat da, baina eragina dauka hezkuntzan, eragina dauka, nutrizioan, mutikoan, bizitza guztian, ez? Eta, Maider, bukatzeko, ez dakit, zein da txosten honen balorazio orokorra, imaginatzen dut dena ez dela txarra izango? Ez, guretzat esperientzia positiboa izan da, ze konturatzen gara aurrei entzuten diegun guztian, olako galdeketak egin izan ditugun guztian, asko ikasten dugula, eta berai entzunda bakarrik jakin dezakegula nola erantzun egoki bat eman, ez? Guk, duela denbora bat hitz egiten genuen nola ikastetxeetako profesional gehiago behar zirela, denbora gehiago behar zutela ikastetxetan zuten profesionalak aurrei entzuteko eta bereiekin hitz egiteko eta bar, baina guk konturatzen ez ginen asunto bada, nahiz eta errekurtsoak egon eskolan, aurrak ez dutela bertara joten, zebera jola sortuan ez dira jongo orientatzailearen gana, zer dute beraien parekoen txantxarik pairatu nahi, ez? Eta ez dugu, bagu, jarriko genituzke profesionalak eskoletan, baina mutikoak ez badira profesional horren gana joten zertarako balio du horrek, ez? Eta aurrei entzute ariketa hau eginda, konturatzen gara nola erantzun egokiagoak emon beraien premiei edo beraien arazoei, ez?
Bueno, Maider, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik eta datu interesgarri hauek gurekin partekatzeagatik. Mila esker zuei deitzagatik eta gure txosteneko datuak Nafarroako gizarte guztiari hedatzeko aukera eman diguzuelako. Bueno, ondo segi, agor. Agor. Gaurkoz hau izan darena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo bukatu eguna. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.